ba! Oraindik hemendik? Bai, nima hau begiratzen nengoen, ez dakit. Zerbait arraro somatzen dut, baina ez nago ziur zer den. Dena den, bukatu duzue jada? Bai, ta, gustatu zaizue ikusi eta entzundakoa? Posten naiz. Entzun, uste dut garaia heldu dela zuen denborara itzultzeko, Gauzatxo bat, jarraitu ezazue amesten eta etorkizuna irudikatzen eta lantzen. Gure partez, mila esker, gurekin gure denborara etortzeagatik. Eta, beno, hurrengo arte.